ongi etorri beste urtebetez Donostiako erraldoi eta buru handien konpartsaren agur ekitaldira. Datuzela da, egun ondo eta nola bestea, Estitxu, erraldoi arabarrak. En segundo lugar, vienen los navarros desde el Valle del Roncal. Llamemos a nuestra pareja navarra, Eneco y Blanca. Hirugarren bikotea bertakoa da, Gipuzkoa da, kostaldetik iritsi berri. Egin diezaiogu larrera Gipuzkoar garenei, Manrike eta Karmeli.
últimos, pero no los más flojos de la comitiva, los vizcaínos. Que vengan pues Makini, Marichu.